Atzera begiratuko bagenu eta nik galdetuko banizueke atzo adibidez ze telesail edo ikusi izan zenuten edo telesail hori zein hizkuntzatan zegoen, behar bada erantzunak lotxagorrituko baitu. Ze UEMak ere gaztetxoen artean horixe galdetu du eta 10%, alegia 10-etik batek soilik ikusi du telesail hori euskaraz, gainerakoek erderaren batean ikusi dutelako. Iraitz Lazkano, arratsaldeon. UEMako lehendakaria zarazu, zer gutxiago, ze uste dugu hausnarketarako daturik badela, zuek hementxe aurkeztu duzuen txosten horretan, ezta? Aurrena gogoratuko dugu UEMa dela Euskal Herriko udal euskaldunen mankomunitatea, eta nolabait ere zuenean bataz besteko euskararen ezagutza 70%koa izaten dela. Hori da, Hego Euskal Herriko udalena momentuz, azkenean administrazio publikoak alako mugak ere badauzkalako, eta bai, momentu enten 94 udalerrik osatzen dugu UEMa mankomunitatea, 260.000 inguru pertsona edo, eta UEMako kide izateko ezinbestekoa da euskararen indizea 70% izatea. Hau da, euskaldunak, gehi euskaldunak zati bi eginda edo, 70% izatea. Hau diot, ze uste dut garrantzitsua dela, datu hori kontutan hartzea, ikusita hemen ateratzen diren ondorioetako batzuen larritasuna areagotu egiten duela horrek. Ze pentsa dezakegu askotan, behar bada eremu euskaldunetan eta egoera hobea dela, ezagutza handiagoa izatearekin ere kontsumarea handiagoa dela, segurazki hemen ikerketa honetan atera diren ondorioak beste eremu batzutara ere eramangarriak izango dira, baina hori, batez ere kontutan hartu ezagun, hemen ez dagoela hitzakirik esateko eske euskerarik nola ez duen jendeak ezagutzen, nola kontsumituko duen euskeraz, ez? Hori da, ez noski nik uste azkenean sarri gertatu izan dena, ez? Igual euskararen arazoen inguruen hitz egiterakoan edo erabilera jaitsi dela edo, sarri udalerri euskaldunetan ez dugu behar izanek ikusten, ez? Edo ez da ikusten benetan, ez dakit, ez politika publikoetan bertan ere indar egin behar dela, ustea badalako ez dago arazorik, edo ez? Berez euskaldunduko dira gure gazteak, ez dago zertan pausurik eman beharrek, eta nik uste dut ikerketa honek agerian usten dabela justo kontrakoa, ez? Ezer egin ezean, inguruko erdarek euskara jateko joera daukatelako. Ez da nola nahiko ikerketa gainera, ze lehengo astean aurkeztu zenuten Eusko Legebiltzarrean, zer nolako erantzuna? Erantzuna ona, positiboa izan da gure aurkezpenean nik uste dut talde politiko guztiek eskertu zigutela batetik egindako lana, bestetik datuen argitasuna, eta errealitate hau plazaratzea edo aurretik jakitun ziren, jaso izan dituzte antzeko ikerketak eta dena delakoak, eta nik uste dut badagola giro politiko bat, euskalgintzatik ere guk aldarrikatzen dituen kontu bultzatzeko, falta dena hori, guk txosten egin dugu, gabezia batzuk antzeman ditugu, falta dena da, oinarri hartu, eta behar da moduko politika publikoak bideratzea, arazo honi konponbide emateko. Zuek egin duzuena da, orain arte susmoa genuen hori, nolabait baieztatu datuekin, zesan dut ez da nola nahiko azterketa, besteak beste, 11.600 inkesta egin dituzuelako, bai lehen hezkuntzako 4. mailatik abiatu eta 2. batxilergoraino, ez? Hori da, konfiantza maila oso altua daukan ikerketa da, esango nuke ikasle, adintarteotako ikasle 3-1 edo inguru hortakoa dela, 11.600 inkesta horiekin osatu dugun txosten hau, nik uste oso kontuan eukitzeko dela, ez da nabarmentzeko hori, emango ditugun datu guztiak diela udalerri euskaldunetan, euskaldunak dien, edo orokorrean mentzat euskalen erabila 80% ingurukoa daukaten ume eta gaztetxoek emandako erantzun. Hain zuzen ere ezagutzaz ari garela, aurreneko grafikoetako bat, hemen entresaka bat egingo dugu, eta grafiko batek adibidez hori dio, ezta, ikasleen lehen hezkuntza zein den, ze badakigu, etxeetan, orantxe ikusiko dugunez, izan daitezke gurasoak ere batekoa, bestekoak izateak edo, eta bi hizkuntzak edo bakarra, edo erabili izanak, eta hori ikusten dugu, portzentaia handi batean behintzat, lehenengo hizkuntza euskara dutela, ezta, urdini ilunez ikusten ditugunak, Arroxa Garbiz berriz, euskera zein gaztelera. Hori da, eta ikusten da hizkuntzaren erabilerreztasunean ere, gehienak euskera sobeto moldatzen dela, badago tarte bat 90% ingurukoa edo ez, bietan antzera moldatzen dela, eta gero gutxi batzuk gaztelaniaz kasuntan hobeto moldatzen dira, baina bai etxeko hizkuntza orokorrean eta baita erraztasuna, hizkuntzan erabiltzeko erraztasun hori,
bietan euskararena asko handiagoa. Xehetasunera ere jaitsi zarete eta ezagutza hori eremu soziolinguistikoaren arabera ere banatu duzu, ezta? Arnasguneetan zenbatekoa den, orain ikusiko dugu bigarren grafikoan, eta udalerri euskaldunetan ere zenbatekoa. Hor ikusten dugu portzentaiak antzeko xamarrak izan daitezkela, ez? Ordantza txiki bat egon daitekeela, baina Bai, beti azkenan arnasguneak dira udalerri euskaldunetan euskaldunenak edo, ez? Toparen topean dauden. Hori da, bai, azkenan kalean bertan arau soziala euskara daukatenak, eta hor zertxo bait altuago bada. Eta gero, erabilerara etorri zarete, noski, kontsumoak ere erabilerarekin ere lotura izango du, eguneroko bizitzan eta zenbaterainoko erabilera daukagun, eta hor ikusten da, zein ere mutan erabiltzen den euskerarik gehien, hor txepunjan, lehen aipatu dugu dekalogoan, ez da, eskolan egingo diote eta nik etxean zertarako egingo diote, eta ikasgelan, askotan behartuta edo, han egiten duetela gehien, eta gero familian eta lagun artekoetan eta ere antzeko. Zer gutxiago, baina bai, kasu guztietan hori, ez? 80, 60 bitarte hortan da euskararen erabilera maila oso altua dira, gero nahiko baldintzatuak ere bai, familiako hizkuntzan arabera, ez? Azkenean, familia euskalduna ez duen batek ikastetxe normalan gehiago egiten dute etxean gutxiago, badaude gora bera batzuk, baina orokorrean esango nuke hori, ez? Adintarte hontan, udalerri euskaldunetako ikasleek 70-80 bitarte hortan egunerokotasunean esparru gehienetan euskara da biltela. Hori berez bada datu baikorra esan dezagun, izan daitekena ez da, nahiko kopuru politiak ere badirelako. Baina orain esan duguna, beraien artean dabiltzanean eta adibidez gaur egun, badakigu txatean, nagusienak ere alaxi biltzen gara askotan, baina gaztetxoak ere ala ibiltzen dira, eta orduan hori ere bada, beraien arteko harremanak zein hizkuntzatan direnaren termometroa edo, ez? Eta hori ere aztertu duzu. Bai, orokorrean esango nuke, badira, ez dakitez, nabarduratxo batzuk ere bai horregin beharrekoak, mugikorran erabilera ere oso desberdina dalako, ez? Lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan, eta oso desberdina bai da familiako hizkuntzan edo aitarenarekin edo ibili edo, ez? Horrek ere badu zer esan. Norbere telefono propioa zea binetan izan, ez? Badago diferentziatxoa, bai. Azkarregi ematen ote diegun edo ez, edo horre, baina ez da beho dekalogo hortan sartzeko moduko puntu. Horiek beste baterako izango direnak, ez? Eta gero bai etorrita gurera, ez? Kasu honetan gainera telebistari begiratzen badiogu, batetik, telebista gero eta gutxiago ikusten dela, orduan gure publikoa ere gero eta txikiagoa dela, ez da? Seitik batek edo hala aitortzen du, ez? Ez duela telebista ikusteko ohiturarik. Baina gero, telebista ikusten dutenen artean, horregia da, datuak ere badirela adierazgarriak, ez? Esate baterako, lehen hezkuntzan ikusten dugu, klan ikusten dutela gehienek, ETV3 kasu honetan baino, iaia bikoitza, ez? Bai, esango nuke ikerketa guztiko datu adierazgarrienetako bat edo dela, ez? ETV3 bikoiztu egiten du klan telebistak bikoiztu egiten du, 46, 23 tasekin edo, ez gutxi gara bera edo, 44, 23 edo. Eta honek ez gaitu kezkatzen kompetentzia direlako, baizik eta hizkuntzaren isla delako, alegia ETV3 euskara, klan erdara. Hori da, marrazki biziunak edo formatu antzekoa izan dezaketen bi kanal ezberdin, dauken desberdintasun hori, gaztelera eta euskara. Nik uste datu oso esanguratsua dela, eta gero ez, hausnarketarako detarte bat ematen diguna. Bai, hor ikusi beharko da ere, ze arrazoi egon daitezken horren atzean, eta hortara ere gero jaitsi zarete, baina grafikoekin jarraituz, telebistaren kompetentzia handi xamarra ere izaten da plataformetakoa, gaur egun badakigu eskintza zabala dela, eta lehen aipatu dugun bezala, hortan Netflix nagusi? Bai, nagusi, oso nagusi, bai. Netflix, Movistar eta Amazon esango nuke hiru horien artean, horretan, eta gero aldea handia gainerakoekiko, ez? Hori da, Netflixek beste guztiei, nik uste tarte itzela ateratzen dela. Hor hausnarketa bat hori, ez? Netflixen poliki euskarazko eduki txiki bat edo sartzen badoa, eta zalantza dugu, ze punturaino jendeak jakitun den Netflixen euskarazko edukitxo batzuk ere badaudela, ez asko espaldin badire momentuz, baina hor behar da pantaiak euskeraz, ez, ekimenak lan handia egin duela, lan handi horri esker eta Espainiako parlamentura ere, kongresura ere, neurriak eta behartu izan direnez, gaur egun plataformek esaterako diruska bat jaso nahi badute, zezkotan ere konvenientzia egingo dute, baina egiten duten bitartean, ez ditugu epaituko, baina egia da ari direla, ez da, eta gero gehiago badirela telesail batzuk edo bikoiztuta daudenak, edo azpititulekin daudenak,
Baina lehen esan dugun bezala askotan arrantzan hasten garen horrekin, nola milioika pelikula, milioika telesail dauzkagun, euskerazkoa topatu dugunerako, behar bada jakoxke egin dugun erderazkoan, ez? Bai, neurri baten ez, lan militante bat behar dan euskerazko eduki hortara iristeko, eskaintza guzti horren artean, beste hainbat hizkuntzetan jarratzen dugun eskaintza guzti horren artean, euskarazkoa sokoratuta gelditzen da. Ez nik uste hor, ezinbesteko ala gero bizkat ondorietan igual baitzein horri buruz, baina, hau plataformen gaia hizkuntzaren aldetik arautzea uste dugu ezinbestekoa dela. Ze horra aipatu dugu, milioika produktu daudela, eta industrialako marrazki bat, ze telesailiko gogokena, gehiena zeintzuk ikusi duten, eta horregia da beste post txiki bat badaukagula, goazen ikusten dugulako hor tartean, La Casa de Papelenpean, baki dugu haiek zenolako monstruak diren, eta hor muturra sartzeak goazen bezalako produktu batek horrek ere itxaropenerako tartetxo bat uzten du. Eta hori okera espaldin da, lehen hezkuntzako laugarren mailatik bigarren hezkuntzare kontuan izan da. Lehen hezkuntza bagarre kontuan izango bagenu, kopurua, goazen ikusten duen jende kopurua, alto izango litzake. Ez nik ustot horrek nabarmen uzten duela, euskaraz ere produktuak ondo egiten baldin badia, kalidadezko produktuak, behar dan bezalako inbertsioak egiten baldin badia, jendeak erantzuten duela, ikusten duela. Ez dela hainbeste hizkuntzaren muga, jendeak ez duela nahi fikziorik euskaraz konsumitu, baizik eta kalitatezko fikzioa egin behar dela, eta egin ezkero jendeak erantzuten duela. Eta azkenik ja grafikoekin amaitzeko, sare sozialena aukeratu dugu, badakigulako gazteek ere bertan ematen dituztela ordu desente, eta bertan YouTube nagusi, YouTube, eta gainerakoak ez da, Instagram, direlakoak, hor sorpresarik gutxi izan dezakegu. Gero aipatu duzue, bai musikarena eta bai bideojokoena, bideojokoenetan euskararen presentzia gutxaren urrena. Bai, oso txikia. Bai, eta jakineko nuke bertan agertzen diren gutxi horiek ere, ze bideojoko diren aukeratzen dituenak euskaraz jolastu alizateko. Bai, batzutan ere esate igual komeni dela esatea. Bueno, euskaraz, eskintzarik ere ez dagoenetik gutxi konsumitu halko duzula eta... Hori da, azte honetan ikerketan arira titularren bat edo beste ikusi dugu, ez? Ume euskaldunek aukeratzen dute gaztelera eta hori ez, aukeratzen duten aukerarik baldin balego bezala, ez? Bai. Azkenean euskarazko aukera kasu guzti hauetan oso murritza. Oso urria da. Eta gero musikan, badakigu Spotify eta YouTube direla, musika konsumitzeko modurik handienak, eta hor ere euskarazkoak gazteenek gehiago adinean aurrera egiten duten. Bai, iaia kasu guztietan lehen hezkuntzako aurren artean euskarazko konsumo altuagoa eta apaltzen dijoa adinean gora joan ala. Bai telesailen, eta kuriosoa da, bai DBH-en eta batxillergoan, telesaili dagokionez eta musikari dagokionez, lehen hezkuntzan beste hizkuntza batzutan gutxiago ikusten baldin bada ere, adinen aurrera joan ala, gaztelanian kopurua mantendu egiten da, baina salto hori ematen da, euskaraz baino gehiago gaztelania ezten beste hizkuntza baten konsumitzen dituela produktu horiek. Hori bai errepikatzen dela. Onaino datuak ikusi dugu, zenbaki dantza bat ere jarri dugu, eta horiek guztiak ondo aztertu dituzue, aipatu dugu gainera Garikoitzko ekoetxea ibili dela pixkat talde horren buru, eta horrek ere noski bere denbora eraman dizue, eta datu horietan oinarrituta ondorio batzuk bai atera dituzuela. Batetik, ikusten duzue premia. Hau ezin dela eztabaida hau gehiegi luzatu, ze denbora badoa euskararen kontra, kasu honetan. Bai, orokorrean gaina, ez da hau ikusentzunezkoena mundu oso aldakorra da, hilez ikusten dugu azterketa hau, noizean behin berrikusi beharko gula, edo berritu beharko gula, oso aldakorra den mundu bada. Segurazki elkarrizketa hauek, inkesketa hauek egin, eta hilebetera erantzunak desberdinak izango lirateke, orduan, hori ez batetik mundu oso aldakorra da, eta bestetik denbora erabatua gure kontra. Orduan, neurriak eta hizkuntzari dagokinan politika publiko sendoak egitea uste dugu ezinbestekoa dela. Eta horri ikusten da oraindik ere gabezi bat badagoela. Olako saiakeratxo batzuk egin direla, baina apustu horren seriotasuna edo geratuko litzake kolokan oraindik. Bai, orokorrean bai, batzutan alegin horiek ze punturaino gure burua justifikatzeko diren edo zalantza izaten dugu. Nik uste dut apustu onak eta sendoak egiten denean eta guazenen kasua aipatu dugu lehen, erantzuna badagoela publiko bat euskaraz konsumitzeko gai dena eta gainera gustora egiten duena, eta nik uste dut indarra egin behar dela eta inbertsio egin behar dela. Bai, guazenen adibidea aipatu duzu, ze fikzioa ezinbestekoa da, ze konsumitzen den generoen artean hori da nagusi. Bai, gaztetxoek bereziki bilatzen dutena fikzioa da. Bereziki, bai. Musikan kasua eta barken duta, orokorrean bestela, bai plataformen bitartez, bai telebistaren bitartez, bilatzen dutena fikzioa da.
Ez du gure burua zurituko noski, ETB-en ari gara, ETB-ek ere hor ardura handi bat badu, ze gaur egun eta nazio mailan euskerazko ekoizpenik handienak etxe honek ditu, eta hor ere ikusten da gabezi bat badela, ezta? Ba, nik uste dut ETB irun bereziki hausnarketa sendo bat egin behar dela, adintarte hauei begira, hor ere uste dugu inbertsio, inbertsio ez dakit handia, baina inbertsioa ondo bideratu behar dela behintzat, ikusita ze publiko helburu edo duen ETB iruk, pixket hortara jotzeko eta hor inbertsioa egin. Hor aipatu dugu, aurrez aurre, klan kasu honetan, ezta? Eta kompetentziaz hemendik aritzea ez da behar bada oso elegantea izango, baina berriro diot ez naiz enpresen arteko talka bat eta zariko, baizik eta hizkuntzen arteko talka bat. Eta hor argi dago, gehien kontsumitzen dena klan baldin bada, hor ere margen gehiago izan zitekeela, ez? Eta hause publikoa da nenean, Radio Televisión Españolaren medio publiko bat da, eta hor ere badudula bere ardura. Gure ondoritako bat hori izan da, ez? ETB-ek eta bereziki ETB irun, baina ETB-ek orokorrean duen ardura hori albo batera utzi gabe, Radio Televisión Españolan nik uste dut ezinbestekoa dela, klan hainbeste ikusten den kanala izan da, hor ere euskerak presentzia bermatuta izatea, eta nik izango nuke presentzia bermatu izatea legez. Legez, ezta? Hor ezarri beharko egiteratikela, kopuru batzuk, edo dana dalako bat, edo ordutarte batzuk, dana dalako, baina nik uste dut klanen euskararen presentzia bermatu egin behar dela. Hor izpilua gainera askotan Kataluniako herrialdeak izaten ditugu, ezta? Eta Katalunian badakigu, Espainiako telebista publikoak kasu hontan ere saio batzuk propiore egiten dituela, katalanez eta alakoak. Hemen ez dago, hiztun kopurua izango da askotan ematen den motiboa, baina zueri motibo hori ez zaizue balekoa. Niretzako ez da oso balekoa, ez. Eta gero, aipatzen da, edukietaz eta ari garela azkenean sare sozialetan eta alakoetan influencerrak behar izaten dira, referenteak izango direnak, preskriptoreak, azkenean telebista kate bat edo medio bat ikusi baino, alako eta alako ikusi nahiago duelako jendeak, ez? Nik honen jarraitzaile naiz, eta gero hori zein plataformatan edo non ikusten dudan, berdin zait, ez? Eta hor ere, referente gutxitxo euskeraz. Bai, erreferente gutxitxo orokorrean, eta ditugun erreferente horiek ere dauken ikusgarritasuna ez dut uste oso zabala danik, ez dut uste merezi duten edo behar besteko zabala danik, ez. Zalantzako puntu baten, ze punturaino gaztetxo hauentzat ez dien bi mundu erabat ez dakit, ez, disoziatu edo banatutakoak, ez? Batetik izango litzakena eguneroko bizitza, bai euskaraz egiten dela, baina gero pantailak ikusentzunezko mundu hau esoteran berez erderaz emandako zerbait bezala, ez? Euskaraz egin ezin daiteken zerbait bezala. Eta nik uste dut hor sekulako ahalegin behar dela, batetik euskal sortzaileak bultzatzeko, eta baita erreferente horiek ere, ikusi neurri baten gazte hauek kontsumitzen dutena zer dan, eta hori euskeraz ere eskaini. Eta gero egia da txostenean enbido bat ere botatzen duzuela, ez? Eta galdera hori gaineranik enbido hor dago, zuri ere botako dizudalako galdera. Ze azkenean zuek ari zarete eta hala aipatzen duzue ikuspegia ari garela, ezta? Eta zein den herri honek gai honen gainean duen ikuspegia, ezta? Zer nolako ikusentzunezkoen kontsumoa nahi dugun, zer nolako gaztetxoen joerak nahi ditugun, eta azken finean ikusentzuneko arloan zein den gure apustua, ez? Zein den, ez dakit, baina nolakoa beharko lukeen gure apustuak, Iraitz? Bai, nolako beharko lukeen nik uste dut kritikoa dela, ez? Gai hau erabat sakon jorratzea. Pixkat eskoletatik eta etorritako kezka batetik abiatu ginen ikerketa hau egiten, zan ea ze punturaino gaztetxoen hizkuntzan erabileran eragina daukan ikusentzunezkoen kontsumoak, ez? Eta nik uste dut kezka hori azkenengo urtetan asko zabaldu dela, bai eskoletan irakasleen artean eta bar, nahiko nabarmen esango nuke, ez, badukala ez igual eragin zuzena, baina badagola hor eragin txiki bat, eta nik uste dut adintarte hauei begira, euskarak biziberrituko baldin bada edo aurrera egingo baldin badu, apostu oso sendoa behar ditula, politika estrukturala behar diela, eta kontsumitu nahi den hori euskaraz eskaintzea ezinbestekoa dela. Kontsumoa eta erabilera ere bai uztartuta daudela, ezta? Ezagutza aipatu dugu, noski, ezagutzarik gabe ere ez delako bestelakorik egongo, baina ezagutza hori bermatuta dagoen udalerrietan, kasu honetan, ez? UEMako udalerrietan hori ez da nahikoa. Beste zerbait behar du, beste urrats bat, ez da?
eta hor legeekin eta itxaropentsu zaudete, lehen aipatu dugunaren bidetik, holako kuota batzuk eta ezarrita daudelako, edo uste duzue haratago joan behar duela oraindik. Guk beti izaten dugu, pixkat, gu ez gara sekula konformatzen. Pixkat ez mucho, elelo harrek zuentzat, ez du. Nik uste dut beti pauso dara joan behar dela, pauso guztiak dira onak, izan dut aurrera egiten den urratxo da ona, baina konformatu, ez dut sekula konformatuko ganik ez. Hizkuntza aldetik frogatu dugu udalerri euskaldunetan politika berezituak ere egin daitezkeela, eta nik uste dut jorratu daiteken bide badela, ez? Azkenean herri euskaldunetan bestelako politika batzuk, bestelako bide batzuk jorratu daitezkeela, eta hori legez bermatu daitekeela, ez? Da nik hor ikusten dut arrakalatxo bat, eta ero bestetik aipatu duguna, ez? Orokorrean plataformak edo telebista publikoak edo puntuaino legez derrigortu halko diren, ikusi beharko da, azkenean gure eskuntatik oso urrun dago hori. Hori dakitenek edo erabaki beharko dutela, ez? Hori da, bai badirudiena, hori bai da iraitz, azken finean, zuk horrek aipatu duzulako eskolekin eta ere partekatutako kezka bat badela hau, eta uste dut olatu bat ere badagoela oraintxe, ze segurazki kezka hori bada oso partekatutakoa denen artean, ezta? Aferarekin zer ikusia daukatenak, euskalgintzatik hasi, erakundetatik hasi, etxe honetatik jarraituz, azkenean bada guztiok kezkatzen gaituen zerbait, ez? Orduan, kezka hori ere bateratua izatearekin, konponbideak errezago beharko lukela. Nik zalantza hori, ez? Kezka bai da partekatua, aurrera egin beharrako urratsa, ez? Nik uste dut hor dela asmatu behar duguna, azkenean nik uste dut oso efizienteak izan behar dela, ondo asmatu behar dugula non jarri indarra, eta hori izango da, klabe, azkenean legebiltzarran egun ere, galdera hori beroi gukairean usten ginen, ez? Nola egingo dugu, ez? Edo zer da egin behar dena, eta hori hor ondo asmatzea, erabak klabe izango da, bai. Hor behar bada elkarrizketak eta beharko dira, eztabaidak eta beharko dira, baina egia da, bai elkarrizketa horiek, eztabaida horiek eta emankorragoak izaten direla askotan, datuak eta mai gainean daudenean, ez? Abstraktuan eta aritu beharrean, egoeraren erradiografia edo argazkiarekin errezago egiten direlako eta horretarako bintzat balioko du ikerketa honek. Ba, justo garbi dagona, aurrera urratsak egiteko orduan diagnostiko partekatua, diagnostiko serio bate edukitzeak, asko lagunduko duela, ez? Halare hori, lehen hasieran aipatu dugun, oten bergoratu nahiko nuke, kontu nuke aipatu ditugun datu guztiak udalerri euskaldunetako gaztetxoen erantzuna dela. Hau da, egoera, ez dakit, euskaren ikuspuntutik onena izan beharko litzaken inguruneetako erantzuna dela. Hori da, segurazki inguru erdaldunagoetan egingo bagenuke, argazkia ezkorragoa edo pesimistagoa litzatekela. Bai, edo antzekoa edo ezkorragoa, hori da. Bueno, gogoetarako jarri diguzu oina, bai hori bai guk gaur saioan bestelako adibiderik ere aipatuko dugu, ez? Ez zorionez, eta pixkanaka ari gara sarean eta eskintza gehiago izaten, eta bapatean orain, badakit aldaketa gogor xamarra dela hitz, baino, kara al sol jarri behar dizuet. Nun eta zegaman, beriste arnaz bat izan daitekena. Amanezerren zegama, etan. Begira no dakien iraitzek. Telleriak idatzitako. Begira. Wikipedian begiratzeko esan behar nizun, baina badakizunez, zukalako lanik ez duzu izango, baina nola izango den bakarren bat, oraindik kara al solen historia ez dakienik, hementxe bildu digu Iñaki gure lankideak.